Mille bederatzireun da larrogeta amazazpigarren urriaren zazpian, guk ospatu gendun, guk zuzenduta ospatu gendun lehenengoko ospakizuna gaur deitzen dana, orduen otoitzaldia deitzen genduna, oban. Eta orduen hasi ziren guri planteatzen abade utzunea helduko zala. Guk ez genuen susmatu egiten orduen, arratien abade beharrezenik izango genduenik, baina haurek bai planteatu eben. Orduen hasi ginen prestatzen guk otoitzaldiak deitzen genuen orduen, gaur egun ospakizunak esaten duguna, eta otoitzaldi horreik zuzentzeko. Eta horrela jarraitu genuen, ba, hilaren bigarren domeka ospatzen. Ordutik ona, nik orain zehir urterazle, jarretzen izan dut zuzentzen lehenengo dim oban eta diman gero parrokian. Eta ordutik, badin utzut, gaur arte ez, ze orain ja, zahartuten ikasten diadut, eta suplentelez atzean nago, baina ez jentea ardura itxitearen, baizik eta sartzen ikaste behar dugulako eta jente oso majoa dagolako diman prestatuta auzoetako eta bertakoa eta garanti osoz ni baino beto egingo dagoela herrialako eta ganera oso harreman ona deko gaurrek eta guk.